nik uste oso integratuta nago. Guri ezan, eskola de Arrietxu, eta zan, basarriko jendia utzi ginen eskola. Así que, zian alderdi batian bi aula bezala biz zituen, batien dena mutilak eta bestian dena neskak. Orduan normalki izaten zan, komunitua handia egin arte eskolan. 2 urte arte gutxi gora bera. Orduan ja, basarriko jendia ginean ja denak, eta basarri ginen, fabrika edo taller batea, mutilak korrente zian ja. Había amairu urte egin da, honak urte zian. Baina ja ez dago praktikatzena. Zaneko baina ez da eskolek ez du ematena. Hoi, ointxe urte batzeko nintzen eskola de, taiakua edo harriakin lan egiteuenak eta holako klasiek ematen zituztenak. Kalianek gu, ja beti euskeraz. Guek laun artean zian da laun artean da beti euskeraz. Baina eskolan, erdera zinbara izaten gara ja. Gure txien beti euskeraz, guraso egin euskeraz. Kalian ez zoniz euskeraz izatik, laun artean bai, baina kalian ez zoniz izatik. Henik anegota badaukat, nea mazanei, nea marlanik ezun, tela denda batian, 55 urte intzitunan. Kalean, basarritar bat egin izketan zehola, Tolosako kontzejala zen batek etorrita Bizkarrian holoxe eman da, señora, vostre favor de hablar en cristiano. Garai bateko kontu. Gue garatian, galtzer pantaluz Knickerbocker esate zian, bombatxo bezala emate zian, galtzerdi luzioak belauneaino, eta han lotu galtza, eta guiti bera erortezan bomba bat bezala galtza. Gue gazte denborako galtza gaitzian, Knickerbocker esate zian. Azte burun, kalian gora eta kalian bera. Kalian hau zein beti gora jo, Andre kaletiko iti bera jetxi. 5 años, plaza berriaino, bueltak eman. Igandetan, tilosetan dantzat. Tilos plazan, ezkiega paseareko handi bat dago, kioskoan plaza. Tilosetan, ego bestela, negun plazan. Eta kobratzen zuen, pesta bat kobratzen zuen dantzitiatiken plaz kalian. Giza semia bakarrik, mutila bakarrik, neskai ez errez. Eta geho, dantza guztia bukatzen zenean, galtzerdi pareak giza semianak, korbata bat, oparitze zituen, rifan ateratzen zituen beha eskenean. Jai nagusiak, karnabalantakerak guek garai batian. Oin ja ez, oin ja, pixkat aldokeo karnabalat daude. Baina karnabalek etzeo nordun, karnabalek Tolosan bakarrik izatezien, Hernaniko San Juanak izatezien, karnabalan tankerak guek. Txarangak, karrozak, jendean mozorrotuta, holaxe izatezian gara jar. Festa haste zen, goizeko zazpiterdik, beha aseri dantzakin da komeriagin, eta bukatze zen, behin gaudeko amaiketardik amabik ezkeo, sakabo, denak etxea. Hain berriz, ataltzeko gara jau etxea. Kale jira ingo zen amaiketan eta denak etxea. Praktikamente, tabernak itxik izien, así que, bai. Sosi habían bakarren bakatzea balinko zen, beha giltza bazutelako, tolako hori bat izan. Praktikamente, handigo ordu horretako kalia dutxak. San Juanetan goizian, San Juan bigarrenean, zurrukutuna. Hoiderri horrezku da zen. Batxuri xopa bakaila guakin da horrautzakin. Hori da, gabian edo... Parranda eritak edo, plaza... Korputza alderte txarra bali bagazen, hori izan, plaza... Rekonstituyente, da bezetea gatu eta ja meteko. Zezen plaza montatuta geho, egainean ez, horretuna jatea. Tipo tabernak, bueno... Oaindik erranin, legoko taberna monkua da, Deportibo eta... Bihar bada lehenoko taberna zian Hernanikoak eta lamitzat, askoak etxezetan jatena baina gehi eman da. Jatena zane pixka diferente ziagola, kasuelita jarrita. Así que kasuelita bakalau, bar frontón, Jose Mari, Egaña, Azurmendi, eta prozoiek, bihar bada jote da taberna asko daude, eraiakin bakarrik, eraiako pintxua besteatzen, ezta? Orduan pintxua baino behitu izatezen kasuelitaz. Eta basarriko jendia okra etortzenak, etxezun kasuelita bakailua, edo migaina saltxan, edo... Ez tabernak, eta gehienak. Sinfonia, Barrerani, haizun hitza izen hau, Egaña bat supermerkadua da. Irizar beste bezan. Irizar bai, oire oso egitzeu.
hori segitzeko, batzu segitzeko, Feli, Ondina Feli, gero, Arregi, Giase bai, Tiburtxo Pelde, oiko laborala lehan duzen ekortan, Tiburtxo Pelde gehortzola zekan. Gero gainatzen erropak eta hola, Donostia jundiarra zen, gehiena bai. Orduan, deporte gainean, pelota partiduak garrantzia handia. Orduan, pelota partidua asko bat zian, gai geopolitan. Eta futbola de cara ya, bueno, el año 50 ya fútbol hasiko zen, eta futbolak, claro, beste egetzeagon. Goizian, eguardin pelota partidu eta saldian futbola. Eta futbola gainean normalmente, igende batean baita bestian ez. La jendia antzen biltze zen, así que... Behian notari jandutako etxia gointze hori guzti doneteko, hau armarrikin da daude, beste bioirure bat daude Andre Kalian be armarrikin da, kasko sarrak historia ondila dauka. Eliza eta udaletxia. Udaletxia eta Eliza. Eliza antigua lagoa dara. El no da más, Udaletxia karlista dan, desen nintzuen, bombakin, bai desen nintzuen, eta geho berri jaintzuen, baina importuik garrantzitzuena Eliza izango geho, Agustinatako Eliza, monumento nazional zerbait jarret jaba zatik romanikua da. Eta hoi izan duzan, leherranik izan duzu lehen da biziko parrokian. Agustinatako Eliza. Oain, monja daude. Andorbieta eren jutzuko basarriko seme bat, soldadu zehola, Frantziko erregia preso hartu zuen. Francisco I horrek preso hartu zuen. Avenida hemen txera, Juan de Urbieta, tale prinsipio. Bueno, egokina, eta gero dago, García Goldaraz, hori izan duzen, meteorologo handi bat, bersolari gainea Txirrita ere bai. Eta ezean pulsuan da oso nagaia eltze kondo, Gero adarragatarrak, bat izan duzen, Erraniko Club Deportibo Erranik, aro olimpikoa dauzka Beharmarrin, zatikan adarraga izan duzen, Erraniko Club Deportibo Erraniko izan da, olimpiko izan duzen. Eske orduan Erranik egit niko atzenen nietorren itzanean, Erranik egit jazan posten da 5.000 eta 5.000 biztan lebestek etzuzkan. Orduan bukatze zen, Elizatzi eta denaia, hor ospitala hortzen monjana, eta akaba beste egetzen bazarrik zian dena inguru guzik. Kalia oin bezala dena jende kalez etxesbeteta, eta orduan ez. Kalian bertan basarri bazian. Bai. Guztintxu eta... Basarrek india desaparecitu. Desaparecitu, no. Azien da basarrek ordea, baina arlatuta, eta besteak prebatiak jarreita ez da, baina... Betik itolego gauzik eta ez da katekin.